Bilboko tranbia lakasilaraino iritsi da jada, tarteak guztira saspiro metroko luzera du eta bi izango ditu bat autonomia iribidearen sarreran eta bestea lakasila plazaren parean. Tranbia galtzadaren erditik igaroko da Montevideo eta autonomia iribideetan barna eta Bilbo bus autobusen plataforma eta basurtoko geralekua baliatuko ditu. Tarte berri honek, bidaiari kopurua handitzen lagunduko du. Hala da, eh? ginenetik, eh, gure eskaera handitu izanda, eta, bueno, izan da, eta egia esateko, orain dela urte batzuk izan genuen jaitsiera e, e, bat, baina orain dela bi urtea zigileen berriro e, azten, eta guk uste dugu, hemendik aurrera, eta orain e, azten ari gean tramonekin e, gure eskaera handituko dela eta agian e, milioi e, e, bidaiari berriak lortuko ditugu. Euskotrene kontutan izan du beti garraioen eskuragarritasuna eta tranbian nabari izan da augarri hau. Bai, Euskotrenek e, tranbiarekin hasi zenetik, ba, asko landu zuen azizetaren kontuak eta hori zela eta gure tranbia da ba, e, ba, e, autonomi erkidegoan, erkidego mailan e, gehien duen operadorea odo zerbitzua. E, kasu honetan gauza bera egin degun eta zain dugu eta landu du izan dugu, e, tramitean, tramitean dauzkagun elementu guztiak, ba, guztiak ez, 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 zartu alizateko. Bosa Horretarako, badaukagu e, pixu basu delakoak, handenak and, ere, ba, bueno, deurrian daude, eta gero badaukagu beste zerbitzuk, badaukagu beste zerbitzuk ezberdina, ba, diversitate funtzionalak dituen pertsona horiek ere e, ba, betetzeko edo. Tarte berria estrenatzeaz gain eusko trenek irudi berria ere estrenatzen du. Gainera hori da gure dezailean eh, asko posten gaituen kontu, kontu bat eta mm, um, izan ere ba, izan da eh, aldaketa hau gure bezeroak entzun ditugulako eta haiek eskatzen digutena ba, eh, eta endarrean jartzeko eta baita ere komunikazioak eh, komunikazioan barkatu, esaten genituen arazo batzu konpontzeko, hau da, lehen egin behar genituen e, eh, ahal egin ahondia, e, gure komunikazioa aurrera amateko. Eta e, irudimen berri honekin egingo duguna da, ba, batuko dugu dena, denek izango da, gure irudi korporatibaren barne, eta ordun gure e, zerbitzu ezberdinak, ezberdinetan dauzkagun, e, ba, aspektu positiboak guk barrenatuko ditugu.